nagusirako kandidatoa. Kandidatorik onena, gurea, arrazoia eta alternatiba dauzkana. Josu unanue. Bueno, eguno guzti hori. Egiz esan, honintzen eh, zunta gero, ez dakiz benetan konfiantza larra izpadezango, zaiatuko nahi erritzik urtenten apurtzuet, eta baitse Bilbo Targustizeri eta bizkaitzar Targustizeri zati be bai, ba eskualde asko ke osatzen daui gure herrialdie. Herrialdi hau ez bakarri Bilbo, Bilbo handize, ero bilbo txikize. Herrialdi hau baitse osatzen daue beste eskualde batzuk, da zaharri astutzen askunak eta da enkarte uri bekosta berao Bilboe bai parte dalakon, Bebaitze Arrati, Durangaldia, lehartiba eta zelan ez Busturialdia. Da sarri horre agintzen egon dizenak urtetan eta beste urte batzupe ondizenak, dizenak astu diz gauzekaz. Bueno. Astera nuen. Egi desan, eh, orain gitxi entzun den duen gauza bat, dano geratu gara izena sortute edo harritzute, ez? Eta batzuetan pentsatzen dugu benetan egi albadan izan olako auze bat eta batzu hasi gara pentsaten, en Urimbateros y Vierrada caula Gabona Corduco, Eduichiles Datorurtien, Seorengichi, José Luis Bilbao, José Luis Bilbao, Quiberac, Vizcayco Alduna, Usia, que San Sauén es aldeado los que mentían sabiendo que mentían, los que jugaban con la información que no podíamos utilizar, los que hacían pagos con fajos de billetes sin demostrar su origen, los que mantenían grandes sumas en paraísos fiscales, a todos ellos que saben quiénes son, les digo que pueden estar tranquilos. y e lo que a mí se refiere, no escribiré mis, mis memorias. Egi esan, jokamolde hau da, oituta gauzena da ez, jokamolde hau da PNV berena, urteetan agintzen egon dizenak Bizkaiko foru aldundian, eta eurek antzapentzaten daue, gestiño hau dala, Instituzioetan egiten dane gestiño hau dala benetan guk errespeta behar duguna. Hau da politika laumerta, esaten zuenak. Eta pentsatzen dago horrela aldala zarraitu. Ba gu, ni oren kasuen, bai laster ezagutuko zuenak talde kobestekide kide batzuk hau da Euskal Herria bilduko talde kobestekide kide batzuk horretaragoaz. Gato hau aldatzera, ze ezin jau onartu. Ezin jau errespetatu olako kudaketa forma bat, estilo bat. Hau benetan agortute dau. Nosotras y nosotros no permitiremos que nadie juegue con la información privilegiada. Trabajaremos para acabar con espacios de impunidad.

e, zaiatu erala, askaneko lau urteetan bihar bat itzen, eta lehen bai lehen, eta nire aztu duko, gure hote gora ipatu, eta benetan eskerrak emon, Euskal Herri bilduko zinegotzi eta batzarkide guztizeri. Euskal Herri bilduko kide guzti guztizeri egintu zuen lanagaitzik. Ze gaur egun, benetan azigara pentsaten, eta azigara frogatzen meintzat, bizkaize, dan hona dala, eta bizkaize guztientzako izan behar dala. Bizkaiz ez da batzuen negozio bat, gehi hau da. Milioi bete eta berreunda pikun mila lagunek osatzen dugun herrialde bata, bai danona eta zoriona bene-benetan. Aldaketa badatoz, are gehiago, aldaketa martzan diez, Bizkaian. Eta ari gara, haitziberreko zondo esan dau, ari gara bai, ari gara. Eta beti gora ingo dugu eta aldatuko dugu dana. Petsa dote azieran eh, onintzak, beran umoreaz, Ba ondo azaldu da, hemen guztiotako iberdrola, eta gero hor kartel handi bat dinola, bil... bau bizkaia kutsa. Bueno, ez da ejemplo politzen aurre gure inotie. notie. Baia akuara horra be, ongo ara euro paino gorau, kanbiz ebiku. Ni betza daute, lehen egin behar duguna hausnarketa bat, ero bat, bizkaiz ez zelan dauen. Bizkaiz hauntzen momentuen txarto dago, larri dago, egoerie ez da ona. Ze bakarritago kaleti pasatzea da ikustia zer dauen, eta benetan konturatuko gara zer dauen gertatzen. Aitziberrek esan daulen, etxe gabien e, historia, aipatu da bintzat, eta pobreziaren tragedia, hori da, tragedia bata. Bizkaian, laro eta 6 mili berreun, berreune pertsona inguru dauz, gaur egun hilan zen. Eskualde batzutan, euneko, laro, euneko emeretzi, parkatu. Eta langabezi tasa hori zanek, emoten dau ezerreztala aldatu behar. Asken Leguinchal Dionetan, empleo público verá de tenzunde. Tutenjundé. Eta servichu calitatia veja echida, eta esclavucha lambaldicha, sarrichen onartudira, obra pública utan bebay. Hay que decir claro que las políticas de desarrollo económico de la Diputación son un brindis al sol. Es cual de uno que se atendúle es que a da. a. ser. La Diputación aboga por un modelo centralista, totalmente centralista, que se olvida de estructuras comarcales que ya existen. Y están olvidadas, como las mancomunidades y agencias de desarrollo local. Han renunciado a una fiscalidad justa, progresiva y equitativa. Quien más tiene, más tiene que pagar. Y permiten el fraude fiscal legal, la ilusión. Lengua es al dia, que da saldi va que viene, orda, Bilbao, que es lo ni atendot. ¿Y dónde están las políticas formativas y de inserción para los trabajadores afectados por el desempleo? O los que están en precariedad laboral, porque habría que hablar mucho aquí de sueldos y las condiciones que tenemos. Donde los derechos en la inserción de discapacitados, por ejemplo, obligatorios según la ley. Las leyes ahí están, pero parece que no se quieren aplicar. Serresan, bebe catas. Bueno, Gurelaune, que penube cuac, bache pepe cuac, que tapeso de quimbatera. Vizcaita rene, aurresquia, que ore diruac, amabo laguncho escuta nichida ganera, en yaunada servicio público bat, privatizaten así. No es Que que un productivo, que En 18 meses han producido 600 desahucios en Vizcaya, siendo precisamente BBK kuchabank Bank la que más ha desahuciado. La troika, compuesta por el PNV, PP, el PSOE, y que está guiando el expolio de nuestro sistema financiero, no ha hecho nada al respecto. El plan foral de vivienda es un desastre. Se han comprado tierras, se han comprado suelo, pero están vacíos. Quiero también brindar desde aquí una mención, quiero hacer mejor dicho, ¿no? A los que creo que hay, que hay que potenciar y, desde luego, hay que mimar un sector que está totalmente apartado de todas las políticas y que muchas veces incluso no aparece ni en programas: el voluntariado. Esta gente que tanto ha trabajado y cubierto aquellas demandas existentes de la sociedad y que la administración difícilmente ha sabido resolver, creo que hay que hacerles una mención y un hueco. Tienen que estar con nosotros. Somos nosotros. Son cifras y desde luego una radiografía, ¿no? Del modelo agotado. Etaurrech, etaurrech que alda que tavieardo Vizcaya ambinsa, alda que tavieardo Eta vizcaya eh, barribat, echeraguas, sorcheraguas, arigarala Eta horretako, ba, lau izango dira gure oinarriak. Lehenengo izango da, eredu sozial eta ekonomikoa berri baten ere ikuntzariekin diogu. Azigara, krisi ekonomikoari aurre haitzen. Ero ideiak emoten. Segure idinozkoa krisi hau, pasako dala, dinoi ez la horrenbestekoa bestekoa, dana dola ondo. Hori gezurra da. Hau, ja estrukturala da. Hau noiz benka berriro torten da, gerote indargeiagoagaz. Eta olako gauzaak gertatzen dan bakotzean, beti-betikoak aberazten dira. Guk horretxik urgentzizko neurriak behar duguz, eta horretan garapen humano iraunkorreta demokratikoa albiderat, albideratu behar dugu. Bigarrena, refutamos. Orain, refutamos dioten da berba bat indi asko kostazten ezaten erderaz, bai egize da. Azpailo honetan, peneu beste gauze batzuk azide asmatzen, ez? Beti dako izo zer, ko soberania, ko beti berba politxek ez? Bi gitzi andoni hortu zarri entzutza guzaten, Ba, estatus politiko barri bat e, aldarrikatu hor duko, e, lortu hor duko, bintzat lehelago, krisizetik behar gadala. Ba ez, justo-justo kontrakua. Hortuzar jauna, necesitamos soberanía precisamente para poder desatar todo el potencial social, político y económico que tiene este país y articular políticas eficaces que permitan plantar cara a la crisis que vivimos. Hirugarrena ardentasune eta parte hartzea. Egi esan, Azkaniko gola urteetan, ehatze bildutik hau da, Euskal Herria bildutik asko bultzatu da. Ez? Eta guri ikurrezan da hori parte hartzia eta gardentasuna. Lortu behar dugu, lortu behar dugu eta mantendu behar gara horretan. Kudak eta iunek eta klientelismoa lehen zaiat, ez, salatu duten klientelismo horrek albora batera utzi behar dugu. Eta errudun nariz igortu, albadan. Ze azkenean hor dago gure gakoa? de un gaites que vende tan neguinta colana y chiqueta, pensando orza con Duergoula. Lago Debemos profundizar en nuestro carácter escaldún. Escaldún agará. Arroé un vergara La cohesión cultural y social de un pueblo es esencial para afrontar el desarrollo humano en el siglo XXI. Reivindicamos, por eso, la figura del poeta, del poeta bilbaíno Gabriel Aresti, quien modernizó la poesía vasca trayéndola de escenarios idílicos al entorno industrial. Bizkaia, el más cosmos, cosmopolita de los herrialdes vascos, debe ser la plaza donde la euskera y la cultura vasca en general se proyecten como elementos centrales de un proyecto de país moderno e inclusivo. Euskeraz bizial izatea guztiun deskubidida, zela nez. Baie baitxe, ez dakiena behintzat ikasteko kaukerak izatea, edo, edo gitxiles euskeraz gozatziez, eh? euskeraz begozatu itenda, bat beste batek giritzen da, beste kultura oso bat. Horretik, honek oinarri horretan gakue dauenez, gu azikoara laster urrungoko hietan, urrungoko egunetan, eragile sozial, ekonomiko eta kultural guztie guztiekin berbe egiten. Azkoara, eurekaz, egunaro berbe egiten, lan egiten, puntuz puntu, jakitzen euren ikuspegiz zein den, euren ekarpera zeintzutiez. Eta horretarako bitartekariz behipiniko duguz. Eta zelan ez, ekarpenak ingu, jaso eta geuretza tartuta aurrera eruen. Horretik puntuz-puntu aritiko gara. Urren goko hilebetetan, kriston kompromiso dakagu, nipetan gota lan dala. Bai, azkenik kokatu dana. Lehen gokue, apuesta firme por politikas soziales solidas, ante realidades sociales tan dramáticas que sufrimos. Priorizadimos, como no, el gasto social, pa no dejar a nadie la cuneta. Lotsa garria da bat garren mendean jentiek os egotea. Zarrak egotea etzean bakarrik, eze bez eta jentea egotea botata kalean dago zelez. Ez bakarri Bilbon, herrialdietan ikusten dugu. Herrietan ikusten dugu hori gero ta Bigarrena, zerga politika berri bat egin behar da. Aberastasunen banaketa alburu izan bidia. Fiskalitate progresibua eta ekitatibua. Zelan egingo gou aurre benetan lapurtzen dauen ari ezpatzagun kentzen zelan egin aurre, benetan gehien dakonak espoen aportazio handi egiten. Da iruzurra, iruzur fiskala hori, liburu horretan agertuko gana egunen baten, mentzat iluzinu dakot, ba horreri kaina, ezin dugu parkatu, lotzagarria. Irugarrena, Bizkaiko eskualdeen tokiko garapen, topiko garapen agentziak bultzatu behar dugu eta zelan ez, bertan sortzen diren enpresari, ba emon, laguntza emon, euren karateiztekaz, eta setore produktibuen diversifikazio bultzatu. Bizkaiko foraldundiak, erritarreri eta berezeki udaleri, begira para bida. Bizkaiko foraldundiak ezin da egin, beran dirue izatilez dana, eta gero erabaki nik hartuko zartuko dirue, esto zartuko dirue, ero guri pasai pasa askulezan busturialdien, aldien, ez da zakonetan, amaie gabeetan, eruan, ez? Adibidez, hor daukagu busturialdea reserva de, de la biosfera deitzen zuena. Eta ipintzeko martzan depuradorak pentsaten dauz. Invertidu ez, eh? azkenean bertako gehienak antza ez gaizel ez kordakuek, besta ona. Gero zerrezan esan, gu drama, hor dakagun zaiez bideoa tegingo dana, hotzekurtazko amaituta egon behar zana, euren horrian alan agertzen zan. Eta orain, dinozkuena, ba, lehen iru irtera okibadoen, gero bat geratuela. be orain dinoskuek geuk egin behar dugula hori guk herri bate pasada hoena pasata gero, dinozku berre mili epezeta, o berreun mili epezeta barkatu ez da dolan, euro atarateko nun baitetik, eta geuk hartzeko hori geure gain. Hau da, oren gitzi erabaki daue, hau txaneko bide horretan barrian eitzen dauzenan, bide bilgunea timbitza da bestien, laun milioitze piku euro kostako dana, eta guk pasadoguna pasata, ez gaizeles euren kordakoak, Dinozkuet, dirua tarateko eztakin ondik. hondik. Antza bizkaiko diruak ez dira gureak. Eta hori gana lotzagarria badan be, gure herriko PNV berak babestu iten da. Hori ekiditu bida, kentu hori da benetan lotxagarri ze. Danokala bizkaitxarrak. Guk ero ezerrak mantentzen dugu bizkaiko foru aldundiko gazto bebai. Orduen, geuridana geuritzako bebai. Laugarrena, kontrol publiko eta gardentasuna. Hori guztiak importantea da. Horretan oinarritu behar da gure kudak eta guztia. Eta horreaz benetan komprometita gauz. Bos garena, implementaremos una nueva política lingüística otorgando la euskera la presencia que le corresponde en el ámbito público. Euskera danon altxorra da, ez da besterik. Eta euskeraz bizi gure dugun guztiok, bizi gingoara herrialde honetan. Zeigarrena, nos comprometeremos con un modelo de desarrollo sostenible. poniendo especial énfasis en políticas que impulsen la transición energética y la protección del medio ambiente. Y tasas en Combatiremos los recortes y las imposiciones que vienen de Madrid, impulsando y apoyando iniciativas políticas e institucionales propias que persigan la consecución de espacios de soberanía y autogobierno. Sarri Madrid y en Michel está Kiser. Andita Vaya, Sarri tendida, Lonce y eta hori izin hartu. Orduen, eta maitzera noa, historiko honetan, Euskal Herria Bilduri paper protagonista bat jako, eta gu guztion ardur izango da, behintzat, horrela jokatzie. Nik hartun dut, zerrendaburu ni izateko kompromisue. Egiz esan, <laughs> kostata <laughs> kostata ze e, e, ni herri baten hau eta nire taldeaz oso poziko nahi, eta betza autoridala Euskal Herria Bildunen irudi batez. Bai, klaru ki behar dut, eta klaru ki behar dut zuie, proiektu bat ala. Hau estala, lau alerdien proiektu bat. Arantzau doa. Hemen jente asko dau implikatute. Hemen dan oso implikatute. Beste batzu pe implikatute dauz. Eta alderdi da, alderdiz eta dik arantzau behar gara. Danan biharra da hori. Egi jesan, gehien goberriak jozi behar dugu, eta hor gauz, horre da hori da gero kompromisu eta horrela zengo horrela. Hor duen, ez da ni niri zantuzti pasan egunen ezin ezela lasai geratu, jazi behar dala biharrian. Bueno, ba, eki lanari zeupe bai, eh? Zer, amene, petzaten bauzu, ni amene egon da atzian ez da longo inor, txartu zauzie, nik itxik itxik asko nahi danei pelmade moten, ni horretan abile nahi. Aburri duiten dut, jentin gani paten nahi eta ezaten noten gauzek. Eta egi esan, eskerrik asko, benetan, e, eh, emidozuen konfiantza gaitik. Esker beroen abenetan etor izen danari. Baitxe, udaletxetan, udaletxe guztietan, zelan ez, neorriko udaletxian, dauzen kompainio danari. Lanin zauzenari eta lanin egongo zaizena izekala dator rutin hautezkun agente barriz zartuko da. Eta beste batzu segidu, segidu beharuko dozue, ez da besterik, amen. amen pausurik ez da. Orduen, nik klau esango txutie, honen azariez. Klaru, hau da ideia honena dauena, honen honetan beste guztia badaki uzelako dira, urtazkoetan egon dia. Gu behar dugu gitxi hau benetan frogatzeko herri honeri honena garala. Eta benetan helburu bat badaukagula. Euskal Herria bera, ez? Euskal Herri beraren independentzia eta zelan ez, gure herrialde hau aurrera tatzi. Dagi dago zerrez. Gore Euskal Herria askatua. Gora! Gore Euskal Herria euskalduna. Gora! Eta gora gutagutarrak.